Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arratsaldeon eta ongi etorri Euskal City saio berri batera. Gaurkoan, bi mutiko gazte izango ditugu gurean, Xanti eta Peio. Alde Zarretik eta Erronkaritik etorriak biak ere gure artera. Gainera gaurkoan, gai berriekin izango ditugu, beraz, ea nola moldatzen diren ikusi nahi alduzu, Goazen nahiekin. Peio Ardaiz naiz, 23 urte ditut, Erronkarikoa eta Iruñakoa naiz, eta momentuz ikasle eta irakasle naiz. Ni Xanti Etxeberria Astiz naiz, 24 urte ditut, Alde Zaharrean bizi naiz orain, txikitan Mugairen bizi nintzen arren, eta musikari konsideratzen naiz, abeltzaintzan eta nekazaritzan ibili naiz ere, baina musikaria bai. Zu nor zara? Ni Peio naiz, Erronkarikoa naiz, baina Iruñan bizi naiz, eta 23 urte ditut. Eta zu? Ni Xanti naiz, 24 urte ditut eta orain Alde Zaharrean bizi naiz, txikitan Mugairen bizi nintzen arren, baina orain. Euskaldun berria naiz, eta batez ere lagunekin egiten dut euskaraz. Orain baita ere klasean. Normalean zuka. Gustatuko litzetak egika, baina ez dakit oraindik. Euskara batuan beti. Posiblea da, baina zaila. Euskaldun zaharra. Ama euskaldun berria dut, joan zen 20 urterekin ikasi zuen euskeraz, eta aita goizutarra, orduan etxean, bai amarekin aitarekin, bi etxeetan egin dugu euskeraz, eta herrian ere, Mugairen txikitan euskeraz, eta hain Iruñan ere lagun gehienekin, euskaldunekin behintzat euskeraz. Beti nasketa. Iparralden bizitu nintzenez, noiz behinka egiten dut, nahasten dut beti euskalkiak, aita goizutarra, orduan dependitzen duen horrekin eta zein ingurutan, batean ala bestean. Gero iketan aritzeko iparralden ikasi dut egia esan. Orduan Gipuzkoarrekin atzuzan saiatzen naiz, baina bizitza erabat ez. Iruñan erosketetako eta lagun askorekin ere, eta orduan askotan lagunen bat ez bada euskalduna, gehiena erderaz egiten dugu. Orduan erabat bizitza ez, bero segun zu nola antolatzen duzun zure ingurua, egin daiteke, baina bueno. Eta zertan ari zara lanetan? Zer? Zertan ari zara lanean? Lanean? Musikari orain. Musikari ensaiatzen, gero kontzertu horik ez baino. Beste dut, noiz bait ikusi zaitu dala. Famatu bat dut, hemen ala. Begira, jarriko izkizuet lehen atalarentzat hemen mai gainean gai batzuk zuen herri eta zuen inguruan solasteko, orduan nahi dizuenean altxa eta komentatu elkarrekin. Bai? Asko naiz. Tira, Xanti. Herritaren arteko harremanak, giroa eta lagunak. Bale. Alde Zaharrean, ez dakit, harremanak esan badugu bai Alde Zahar auzo elkarte, beste auzoetan badu ere auzo elkarteak, eta hor egiten da pixkat kuadrillez aparte, kuadrilla hori, bai eskolara elkarrekin normalen joateagatik eta baude kuadrillak, baina hortaz aparte Alde Zaharren eta bai eraikitzen da pixka bat adin desberdinen arteko harremana, bai gazteen artean, bai jende zaharragokoarekin, eta hori, gero harremana ostatuetan eta frontoian ere desente egiten da, eta gero antolatzen direnean auzoan gauzak, zinemak eta holako gauzak, elkartzen gara. Badago Alde Zaharrean harremana. Bai, ni ez naiz Alde Zaharrekoa, baina beti Iruñan edo, Azpilagainan edo Iturraman ari naiz, baina gustatzen zaigu Alde Zaharra jatea eta ni ustez Iruñaren bihotza. Bai, polita da ere. Bai, giro honena ni ustez handago. Polita da ere beste auzokoak igotzen direnean, egotai Iruña guziko jendeakin eta bai. Beste bat? Hartu. Bueno, eta zuk erabaki alduzu Iruñan bizar orain, ez? Bai.
Zuk erabaki alduzu Iruñan bizitzea edo nola sortatu zaizu erronkarin beharren Iruñan bizitzea? Bai, nire ama erronkarikoa da, baina gaztea zenean etorri zen ona bizitzera, lanak aurkitzeko aukera honena zen, eta beti nik hemen bizi naiz. Hala joaten naiz, asteburuetan eta udan eta oporretan, baina bizitza hemen egin dut, beti danik. Txikitandik? Bai. Eta aukera badago gara joateko orain bizitzera, baina zaila da. Adibidez, nik nahi nuena da unibertsitatean egotea eta irakasle izan eta ikerketak egin. Baina hori erronkaritik zaila da. Egunero ordu bateko bidaia luzeegia da. Orduan, badaude ez aukerakan lan egiteko, baina ez dira nik nahi ditudanak. Orduan, uste dut hemen geratuko naizela. Eta zer izan ikasten, zer alorretako? Ikasi nuen matematika, Logroñon. Bai, eta orain ja bueltatu naiz. A ber, Iruña eta erronkari artean beti. Bai, badagoen borroka. Niongi dago, Pirineokoei tiratzen dizue desente herriak, bai. Seinale txarra ez da bintzat. Beste bat. Bakoitzaren zaletasuna garatzeko aukerarik duzu herrian edo auzoan? Zaletasuna, momentu honetan nuke dela musika, ogibide eta zaletasuna. Eta auzoan badago pixkat, beti badago lagunekin elkartzerik, jotzeko, taberna batzutan jotzeko tokia badago. Gero ensaiatzeko lokalak eta ez, beraz, behar da beti autoa tresnak eramateko, eta kanpoko auzo edo Iruñerriko herritara atera ensaiatzeko, talde handiagoan ensaiatzeko. Eta gero areto baten falta bai, somatzen dugu gure kontzertuak emateko nahi dugunean, edo ezakit. Toki Iruñean, Alde Zaharrean edo toki estali bat behintzat nahiz eta areto bat ez izan, baina estalia neguan edo udazkenan edo euria egiten duenean kontzertuakan egiteko aire librean, baina ez euripean. Bai. Egia da, Alde Zaharrean talde esente agertzen ari dira. Hori bai, Iruñean badago musikarako zaletasuna, agian beste gauza batzuen falta, baina musika da. Bai, hori ez. Agian behar da, leku bat. Estela tabernak ez dira oso handiak, Alde Zaharrean kontzertu bat egiteko. Eta aretoak pribatuak orduan zaila da jotzea, bai. Hori, beste bat. Euskararen erabilera herrian auzoan eta lagun artean. Zuk ez dakit, erronkarin edo Iruñan? Iruñan, nire lagunak iaia denak erdaldunak dira, orduan zero. Baina erronkarin maitasun handia dago, nire ustez. Euskara maite da. Baina nahiz eta jende asko jakin gero utzi erabiltzen da. Txipa ez dugu aldatu oraindik. Orduan zaila da euskara entzutea erronkarin. Baina, gazte gehienok badakigu, eta orduan nik uste dut hurrengo belaunaldiak euskara egingo duela. Nire kasuan, erabaki nuen lagun batzuekin beti euskaraz, gehienetan euskaraz egitea. Baina, adibidez, agertzen bada lagun bat erdalduna dela, orduan aldatu behar dugu gaztelera. Baina, zehatzen gara aldugunean euskaraz egiten. Nire ustez hori da lehenbiz. Euskaldunon artean ez badugu euskaraz egiten erdaldunei zaila da eskatzea. Ikastazue, lehenbiz egin behar dugu gure artean. Eta hori da, bidean ustez da batzuk txipa aldatzea eta esatea ez nik bakarrik euskaraz egin dut euskaldunekin. Eta orduan agian euskaldun ez dienak hasiko dira ikasten ere, baina. Bai, hobera izango litzateke, eskolan derrigorrez deno euskara ikastea, ez deno euskara, baina bai zerbait ikastea gutxienez euskara ulertzeko. Eta orduan euskaldunak egingo lukete euskara nahi dutenean eta gero erdaldunak gutxienez ulertuko dute. Baina nire ustez hurrengo belaunaldia baino lehen zuek ere txipa aldatzen baduzue batzuk, erdi egina dago. Bai. Matalaz, adibidez. Mendia. Denetarik entzuten dut, baina batez ere country, abesariak, bakarlariak, eska baita ere. Eta
orain ikasi dut gitarra jotzen, orain dela gutxi. Kirola egitea. Egia esan bertsolariak miristen ditut duten gaiak lantzeko gaitasunarekin eta gero bat-batean gai horiei buruzko gogoetak egiteko gaitasunagatik miristen ditut bai. Hondartza, lasai egoteako bai. Kontrabaxoa eta baxoa jotzen ditut batez ere, eta musika gustokoa, musika beltza uste dut dena. Jazzetik hasi eta Jamaikako musika, Karibe guztiko musika, kubakoa, salsa dena. Azkenaldian irakurtzea gehiago. Bueno, txipa aldaketan ari zarete biak ez da orduan? Bai. Ematen duenez, gauza bat komunean. Ez da gutxi, Orain proposatuko dizuet pixka bat COVID virusaren inguruan hitz egiteko, aurten urte berezia izan delako eta zuen bizitzetara pentsatzen dut hainbat aldaketa ekarri dituela. Orduan, horiek komentatzea eta nola bizi izan duzuen zuek, alde positiboren bat erreskatatzen duzuen hortik, eta gero nola ikusten duzuen etorkizuna, edo geratzeko etorri ote den, edo ez, edo horren inguruan solasteko eskatuko dizuet. Ados. Benbiz, non pasatzen nuen zuk itxialdia? Hemen Iruñan, Iturraman, urasoekin, eta arrebarekin. Etxean sartu da. Eta ongi edo? Hasieran nahiko ongi, nengoen akademia batean lan egiten eta batean lasaitasuna, ez ere gabe etxean, eta lehen bi aste nahiko ongi egon ginen. Baina gero hasi nintzen berriz lanearekin eta gustatu zitzaidan. Etxetik atera gabe eta gainera lan egin gogorra zen. Zu? Ni Kaldezarrean eman nuen eta alde batetik ongi ematen dulako denbora egiteko beste gauza batzuk. Hasi nintzen Arturen ohitura gehiago irakurtzeko, hain jarraitzen dut bitxogerera. Eta gero alde ona justo bakarrik gelditu nintzen etxean bizitzen eta lagun bat tasio etorri zela bizitzera etxera. Eta hori alde ona egia esan. Hasi ginen egon gara musika egiten, orduan beste alde honen bat bilatzagatik, bizilagunekin, ezagutzen ez dituen bizilagunak, portalekoak ez dain beste, baina bai balkoi terrazatik ikusten zirenekin, beti biltzen ginela kontu kontari, aspertuak ginen telefonoz edo hitz egiteaz, arratxean, 8:00 txaloak eman ondoren, ordu bete kontu kontari bizilagunekin. Eta hori ongi, baina ez dakit. Hauzoa egiten, no? Hauzoa egiten. Hoi da, bai. Eta orain espero ez etortzea berriz, baina bai bizilagunekin harremana bain ez dugula asko, pena ematen dit pixka bat orain galdu, ez ikustak hainbeste edo, hori polita zen. Zuek egiten zenuten Iturraman? Oso gutxi, 8:00 ateratzen ginen, bai, txalo egitera, baina gero zegoen giroan, jende heldua da eta ez dago horrelako girorik. Ez dakit, niego nintzen etxan sartuta eta batzuetan zun bat lagunekin eta beharrezkoa zen, hori hori zen egunaren gauza berena, baina bai. Eta ni hori nahi nuen, hasieran izango dut denbora irakurtzeko, eta izen bat gauza daukat irakurtzeko, irakurriko ditut eta nukan gitarra bat, urte bat nengoen gitarraekin eta ez nuen nintzen hasi oraindik, eta hasi nintzen jotzen, eta pixka bat ikasi dut, hori izan zen uste dut alde ona bakarra. Baina, gutxienez hori lortu dut. Eta bestea, bazaila, azkenan pixka gogorra. Gero fase 0 edo fase batean txirrindulararekin atera nintzen etxetik eta pixkat zer nabaritzen zen, baina lehen bi hilabete gogorra izan zen. Niri ere, hasieran bakarrik nengoenean, zen... Suposatzen dut, dependitzen duela norentzat, ez? Batzuk egongo ziren erdi gustora, giro ona etxean eta gauzak egiteko eta ongi, baina beste jende asko, etxean pilatuta egonez gero, familiakin segun zeharremana pixukidekin. Eta etxearen arabera txikia baldin bada edo, izan zaila. Eta guzkiaz ikustea talako gauzak. Nik uste dut beste itxaldia txiki bat etorriko dela. Bai. Ojalá ez, baina... Espero ez, baina, bueno. Txertoa lortu arte, uste dut,
Eta egunerokoa ikusten duzu aldatuta edo zer kezkatzen zaitu? Bai, udan falta somatzen zen parranda edo... Ja. Osa, egiten dira beste gauza batzuk, baina ez da usa bera, no? Beste herri batera joan, hango jendea ikusi, beste harremanak izan, guri erronkari gustatzen zaigu zaretxura joan, edo erronkariko herrien artean baita, eta aurten izan da dena bakarrik erronkariko jendea. Baina, ongi egon gara, baina falta somatzen da beste harremanak izan. Ja, egia da, sozialki, aurrekoan ikusi nituen lagun batzuk aspaldi ikusten ez nituenak, eta arrara zitzaien, uda bukatzen ari denontan, uda guzian nila elkarrez ikusi izana, eta normalen uda da garaia elkar ikusteko ez, eta geroian neguan agian bakoitzak egiten dugu gehiago bere rutina, edo lana, etxea, iluntzen dugu, orduan denak, baina ostra udan ez dakit, nik kezkatzen hau pixka bat horrek, Elkartzeko garaia zen. Aber nola ingo dugun elkarrekin elkartzeko, ze... Zerbait asmatuko dugu. Bai, ez dakit, bai. Eta segurua izateko, eta gero segurua izatea eta kritikatuak ez izatea, ze ba... Bai, gazteok dugu lupa gainean. Ja. Musikaen arloan, nola ikusten duzu? Ba... Hurrengo urtea? Nik hartu dut aurten da nahiko gustora lasai ensaiatzeko eta nire kabuz eta proiektuekin gauzak aurrera eramateko, baina ongi aterako da gauza, baldin eta helduen urtean baldin badaude kontzertuak emateko aukera eta jotzeko, desente jotzeko. Baina bai, musikari eta jende asko orain gaudela dena dago zalantza bezala, ez? Dilindan ez dakigula lana izanen den, edo bidatu beharko dugun beste zerbait, baina beste zerbait hori zer da, ez? Ja, teknikaria edo... Baina teknikari, kontzerturik ez, bai, orduan, aber konpontzen, ez dakit. Bakunaren zain. Bai, eta ez dakit. Nire ustez, garrantzia eman behar zaiola osasunari eta segurtasunari eta birusa ez edatzeari, baina garrantzia eman behar zaio ere sano bizitzeari, jendea ikusteari, ez dakit. Kar maitetzeari, gauzak, ez dakit. Eske bestela, biziko gara birusik gabe, baina bakoitza bere etxean, eta... Hori da bizitza. Bai, gustoko dut, eta nire azken bidaia mendian zehar ibilbide bat izan zen. Bidai pixka luzea azkenekoa udan furgonetarekin Katalunia eta Italia. Bueno, ongi. Hirugarren atalari ekingo diogu, bai beste gai batzuetara pasako gara, ez? Ze pixkat beltza da, ez gai hau. Eta beste, lau gai utziko izkizuet, bost gai utziko izkizuet hemen mai gainean, eta aukeratu pare bat, edo batekin hasi, eta nahi duzen guztia sakondu. Oz. Zein? Hartu ez, hartu. Hartu eta, Memoria historikoa. Okupazioak, drogak, adikzioa. Eta globalizazioa, eta euskaraldia. Zein? Beni zait, zein hau duzu. Ez dakit? Drogena? Gara biak begira hortara. A ber. Ze, uda hontan parranda gutxi, baino drogen konsumoa suposatzen dut jarraitzen dela dugula. Ba, imagina dut baietz, jarraituko dela bai. Nik uste dut baietz, berdina izango dela. Baina, ez dakit, konfinamenduan bai uste dut, ez dakit, baina nik pentsatu nuen, egon behar dira arazoak, ez dakit, bai kamelloak, bai adiktoak, ez kriston mono izango dute, ez dakit posibla zen zerbait lortzea konfinamenduaren garaien, baina zerbait, pentsatu nuen, noizbait, ostia, hau, izan behar da gogorra bere entzat. Legalki bai, baita guk ere etxean azkenean alkohola... Droga legalak bai. Normalean ez dugu asko daten eta konfinamenduan azkenean pixka gehiago normalean baino, orduan suposatzen dut etxe askotan izanen dela gala ere. Bai, nik etxean ez dut inoiz alkohola daten normalean eta konfinamenduan bermutartzeko edo lagunekin zun bat egiten bali dugu, bai, kubata edo zerbeza bat, garagardo bat, bai, ez dakit. Rikartzeko gustatzen zitzaidan. Bai, asunto komplexua da, ez? Nola, esaten da askotan segun ze generazio galdu zirela drogarekin, galdu edo aldatu edo ez zutela lortu
hil zirela desente, ezakize, 80. hamarkadan, ezakize, baina Bai. droga konsumoak jarraitzen du, eta nire ustez jarraituko du oso altu, eta ezagite, ustez, hori bakarrik balitz, drogain konsumoa izatea altua, pues, tira, ez da, baina kontua da falta direla beste gauza asko, Formakuntza. Alternatibak, beste gauzak egiteko, ez bakarrik parranda eta ostatuetan sartu. Bai. Nire ez zaizkit gustatzen, gero alkoholaten dut, baina ez zaizkit orokorrean gustatzen ara. Zein da soluzioa droga kontsumerekin bukatzeko, ez dakitze, gero, orain debekatuta daude, baina droga kontsumitzen dira, oso zaila da. Debekatzen duzu droga bat, azten zara kriminalizatzen, jende pobre kartzelan sartzen, baina zer lortzen duzu horrekin, gero konsumoa jarraitzen da, zein da bidea. Eta igual ere ez da lortzea drogarik ez konsumitzea, baina da, igual konsumitzen denean beste modu batean hartzea eta harremantzea, eta segun ze egoeratan, segun ze festa berezitan igual, baina ez normaltzea eta orain ezagit. Bai, formakuntza edo hezkuntza asko altatzen da, nire ustez. Informazioa, ez? Bai, informazioa. Eskolan hori buruz ez da hitz egiten, edo institutuan, eta beharrezkoa da, ze gazteak hasten dira gauzak probatzen eta ez dakite zer gertatuko den gero. Bai. Zaila. Zein guzen zaizu? Horixe? Globalizazioa? Globalizazioa... Hostia, eske... Nik ikusten dut, zer dizu, baina... Orain... Oso dugula denek, edo ari garela konsumitzen kultura, hegemoniko, mundu mailako kultura bat, musika, mundu gehieneko jendea ari da entzuten musika berdina, estatu batuetan edo latino, Miamin produzitzen diren reggaetoi kantak ezagize, eta bai ikusten dut, bai hemen, bai berdintzait, agian Txilen jendea ari dela igual hitz berdinak erabiltzen, ez? Jerga berdina. Nahiz da gu espainolez edo euskeraz aritu, hitz asko ari dira sartzen nola egin erronka hori hemen mantentzeko gure propioak. Gero eta zailagoa da. Aldatu da asko, mundua azken 20 urtean, batean mundu guztia lotuta dago, eta Txina gertatzen den gauza bat, gero hemen gertatzen da, eta dena oso lotuta dago. Bai, birusa ere. Birusa edo, ez dakiz zer, asmakizun bat edo lan bat, edo lehen konsumitzen duzuen gauzak normalean hemen edo zure inguruan egiten ziren, eta orain beston duzu aguakate bat, eta ez dakit nondik dator, aste batean etorri da, eta ez dakit zen bat 1000 kilometro egin du. Dena eski asko aldatu da, egobideak, harremanak, bai. Lehen dena zen hemengoa, eta orain ezer ez da hemengoa, ez dena? Zaila da horkitzea. Bai. Ez dakit. Eta orain zer egingo duen, ez? Badirudi herrialdeak eta ekonomiak ari direla isten, ez? Ez dakit, agian Txinaren potentziari beldur, saiatzen mantentzen bertako industriak ezakize, eta ez dakit, bidaiak ere orain gutxiago dirudi, baina... Eta gainera, nahiz eta hau aldatu nahi, orain ezin dugu harreman hauekin gabe bizi. Herrialde batek behar du beste herrialdekin sortu diren harremanak hauek mantentzea orain harremanen hauek gabe ezin du mantendu eta bere ekonomia sustendu. Bai. Zaila. Hau aldatzeko, globalizazioa aldatzeko den aldatu behar dugu. Aurrekoan irakurtzen nuen argian petroleoa, ateratzen ari den petroleoa gero eta balio gutxiago duela, gero gauzak egiteko. Lehen petroleo upel batekin egiten zuten 10 gauza, orain egiten dituzte 5 edo gauza, eta gero eta gutxiago balioko du. Orduan laster bukatuko dela edo petroleoa aroa laster, ez dakitzen baden laster, egin da 100 urte, baina orduan zer gertatuko da, ez? Edo nola izanen da... Bilatu behar dute beste
beste irtera bat, ez dakit nondik aterako duten energia, baina edo guzkitik, edo lurratik, baina bai. Eta laiztera aurkitu behar dute, ez dela. Bai, edo nire ustez ez baute aurkitzen izanen da, jaitsi beharko da erritmoa, baina izanen da, igual hau da, krisi hau da horren hasiera. Ojalá, ritmoa jaistea, baina... Ja, baina gogorra izanen da, zagoitu garaia denok. Bai, eta krisi handia izango litzateke. Ez dakit nola bukatuko den. Gero, seguro, historia hemendik 5 urtera aztertuko dute eta ikusiko dute hau izan zela dena krisi bakarra, ez? 2008, 2019, dena... Eta zango dute, ze hostia zeiten nahi ziren, egunero ez dakit zenbat gauza konsumitzen beharrik gabe. Gure garaia. Oso azkar doa dena, ez? Bai. Ez dago denborarik gauzak asentatzeko dena batean, orain derrigorrezkoa, orain ez duala telefono, smartphoneik ez dut, eta internetik etxean ere orain ez dugu. Eta, badirudi, ezinezkoa bizitzea, denetarako, jendeak ematen du, izan behar duzula, ez dakiz, Bai, nik denetarako erabiltzen dute, baina egunean zehar ez dakitzen bat ordu. Ordenagailuekin edo monitorarekin. Konturatzen naiz, baina, bai, asko erabiltzen da. Eta zer handik ateratzea. Okupazioa, Iruñean... Filpirian dago. Bai, pues... Ez dakit, gaztetxeri gelditzen da, baina... Ez dakit, ikusten duzun, udala aldatzen denean Iruñean, behintzat udaletxean, eta beste herrietan ere aldatzen da giroa erabat, ez? Bai. Zaila da, okupazioa, baina... Ez que, adibidez, aurten egon dira, uda osoa, telebista guztietan, okupazioa, zetzarra den okupazioa, zure etxea okupatuko dute zer jendeak, eta horrelako gauzak zenbait gertatzen dira, hori ez da gertatzen, baina oso gutxitan. Okupazioa gertatzen denean da, familia batek beharra hori dutelako, bestela... Batek beharra eta besteak ez duenean beharra, ez? Baduela pixo bat dagoela hutsa, sentitzen dut hutsa bat nima dago. Eta nik ez daukat etxerik, basartuko naiz, zer ingo dut bestela. Giroa baldin badut, alokatuko dut, baina inork ez du nahi etxe bat okupatzea beharra ez baldin badut. Eta gero, gazteen kontuan, bai, beharra bat dago, ez daude lekuak, lekurik elkartzeko edo beste ozio edo beste isialdia sortzeko edo beste giro batean, ez dut oso gutxi daudela. Tabernak, baina tabernak betikoa da. Baina kultura edo itxaldiak edo horako gauza egiteko sistemaren kanpo. Eta, zegit, Iruñean Alde Zaharrean orain gazteek erabaki dute alokatzea, baina orain alokatzeko dirua lortzea dago inoiz baino zailago, proiektu txiki guztiak, diru publikorik ez dutenak edo pribatutik indartsu ez daudenak ez du modurik diruri lortzeko, orduan dago dena kulunkan dirudi dagoela, baina ez dakit. Eta gero familiena esaten zenuna okupazioarena, guk Iruñean ikusten da eta bai Nafar gobernuak, bai Iruñeko udalak baditu pisuak alokairuan jartzen ahalko zituenak pilaka. Eta adibidez, kale nagusian badago bat, orain tapiatua dagoena. Eta guk, etxean egin zenean obra teiatuarena, joan ginen ara udaletxeak alokatu zigun, merke ezagita alokairu egitakoa, 5 hilabete pasatzeko edo, eta orain ezagit okupatu zuten eta bota zituzten, eta tapiatua eta udaletxearena, orduan ezagit. Ez da oso zaila izangoan egitea berritu eta jendea sartzea bizitzeko. Eta beharra bat dute, baina orduan musutruk, zuena da, udaletxearena edo gobernuarena, jarri musutruk. Nik ez dut arazori ikusten, baina, ez da araza. Argi dago poterei ez zaiola gustatzen. Eta zu orain bizara gurasoekin, ez esan duzu? Orain bai, eta orain begiratzen nahi naiz pixu bat, bilagunekin alokatzeko. Baina, ez da zaila, ez da araza. Horkitzea eta leku aproposean, eta prezio ona, ero eta garestiagoak dira. Eta jende asko dago, ez? Etxetik joteko gogoz, emantzipa programa ez, baliatzeko.
Ja. Baina ez da aski edo ez dakit. Ez que bestela, zenbat irabazten du gazte batek. 800 euro, 900 euro, 1000 euro, zorionez. Lana duenak bai. Lana bali badu, eta gero 300 euro pisu batean. Ez que... Ja. Bai. Horrela ezin da, azkenean geratuko gara gurasoen etxean eta ekin izarte. Ja. Bai. Eta... Gurasoek albaldin daute ere, bestela. Baita. Nire herriak ingurune oso polit-polita du, baina baita ere ogibide duinak faltatzen zaizkio, nire ustez. Aldezarraz hariko naiz, Iruñeko Aldezarraz, badu, beste auzoak igual ere, baina badu herri izaera pixka du, nabaritzen dut, kalera jaitsi eta jendea gurtzeko hori gauza hori polita da. Eta ze falta, ze sobra igual, zait, ostatuak esan edo jatetxeak azkenaldian ikusten dut jende gutxi kaletik eta banaketa moto asko pila bat. Horrekin, jendea goten da hien etxean, ja ez da asko etortzen Aldezarrera, baina deitzen dute asko bai. Gurasoekin edo okupatzen edo egin beharko da zerbait, ez? Falta edo bestea. Bai, edo herrira eta nekazari, baina, klaro, han dirurik ez, ere? Dirurik ez, eta beste giro bat, eta bueno, ez da erresa, autoak hartzea batzutan. Bueno, bukatzeko, oso ongi aritu zarete solasean, baina bi hitz erakutsiko dizkizuet. Lehenengoa dugu Zakur Nabar. Zakur Nabar. Ituren aldeko hitza uste dut, dela. Eta 3 aukera emanen dizkizuet zer den asmatzeko, bale? Ordan, lehenengoa da bestondoa, edo resaka, bigarrena da galbana, pereza, eta tristura. Zer izango da zuen ustez, Zakur Nabar? Zer uste duzu? Galbana ezago dut. Bai, Zakur Nabar. Esan nuen tristura, ez dakit. Esan zerrekin tristura. Ados jarri behar daukazue. Zuk ni baino gehiago jakingo duzu, Zakur, txakurrana da. Nabar da... Nabar izatean nabarmena, ere izatean da kolorea, ez? Nabarra da... marroi, marroi horri inguruan, ez? Zakur Nabar... Izan daiteke tristura. Zakur Nabar, nabil... Igual pereza ere, ez dakit. Zakurrak... normalen lanean ari da, baina... Ez dira oso galbanak, baina... Ez dakit. Tristeak ez da. Ja. Ez bereziki ez? Itxuren, zer esango gorun? Tristura. Tristura, Baiz? Zein da? Ez galbana edo pereza. Ara, arrazia ez min. Hori erabiltzen dute, baina, bueno. Ia hortxe egon zarete, kasi asmatzen duzu, Eta bigarren hitza, bigarren aukera bat egongo dizuet. Bigarren hitza da ostileka. Ostileka idazten da. Eta leitzan esaten dute. Bai? Ostileka. Bai? Emanen dizkizuet 3 aukera. Ze ongi ezakizu zer den, ezta? Ez. Ostirala, hortzadarra edo madarikazioa. Madarikazioka, edo juramentuka ibiltzea. Ostirala, hortzadarra edo madarikazioka ibiltzea. Nire ustez madarikazioka. Madarikazioka, izango nukenik. Ostilekani hasirango garaziit, ostikoka zerbait dolako zerbait, edo ostia izaten alda, ez? Bai. Ostiaka ibiltzea. Nik izango nuke hori. Nik ere. Hau asmatuko aldugu. Bai, ez sentitopio, baina ia, Oso argumentu onak zen dituzten eta oso argi zenukaten, baina esan nahi du hortzadarra. Egia da, hitza ezagutzen ez badugu eta ez badugu sekula entzuna, nik ere ez duen ezagutzen eta... Baina, hola erabiltzen dute leitzan. Leitzan agertzen alda hortzadarra, edo hainbeste mendi eta hainbeste... Euria badute leitzan. Eskerrik asko etortzeagatik gurera, placer batzuen presentzia gozatzea eta badakizuen gongo den, edizuen arte. Gale, lasarte. Ongi izan, amikote. Berdin. Esaera zaharrak dioen bezala, badabilenak aztarna uzten du gibelean. Eta gaurkoan ere, gurean bi solaskideak ibili dira solasean, eta agian gogoetaren batekin ere emangoen dute buelta haien etxeetara, Erronkarira eta Aldezarrera. Plazer bat izan da haiekin gaurkoa partekatzea eta baita zuekin ere. Eskerrik asko horregoteagatik eta hurrengo astera arte.